En pasadizos, no suena nada. Sí, sí. Ciudadela, de nada, taberna, de... Bein, itxiren du leko datu bat zen. Bein itxiren du zu da, egon gire taberna baten berretan, da doko guadri euskera, zebide gugaz, eta horan, astu jaten zu daera barra gainean. Eta joan gine, eta ari konturatu nintzen, zazpi taberna baren dago, eta bueltatu nintzen taberna zu daera den bine. Artu nendu eta joan. Tandik egun batzuta ere zauzten tabernariak. Jode, Freddy, igual zure eta zure sudadera bat izi beharko dugu, hemen egunero. Ze zure, bai, bai, euskera ez dut, zinut dira euskal duna da hori. Ze zure sudadera hemen egondan bitartean, kuadri dago euskera zibili da. Eldu zanerrean hartu sudadera eta joan, erdera zazili. Zan nago, ozera, hemen egoan, simbolo bat bezala, eta de friki hau bueltatuko da, baina friki eta Freddy dira zuantzeko hitzak, niri batzu friki paia dutzen dozte, zuzenean erdia. Baina dira horango tontakeriak.